Pentsa duzu noizbait zure pribatutasuna sarean nabigatzen zauen bitartean mantentzen baldin baduzu? Erabili aldezu noizbait nabigazio eskurtuko modua horretarako? Ohiko nabigazio moduan hainbat datu gordetze dira. Pasaitzak adibidez, gure esku daude gordetzea, baina badaude beste datu asko galdetu gabe gordetzen direnak, adibidez, cookieak eta cache memoria. Baina jakin ezazu, minutu batzuk dedikatu ez gero, zure nabigatzailea konfiguratu dezakezula, hau izterakoan sesio horren datu guztiak esabatu daitezen. Kontuan izan nabigazio eskutuan egineko kontsultak eta mugimenduak aztarna ere uzten dituztela. Zure internet suskitzaile eta kontsultatutako web orriak ez baitute bereizketarik egiten ohiko eta eskutuko nabigazioen artean. Orduan, zertarako balio dit nabigazio eskutuko modua? Imaginatu zure bankuko tramite batzuk egin behar dituzula, edo beste dozein formulario konfidentzial bat. Zalantzarik gabe gomendatzen dizugu nabigatzailearen modu hau erabiltzea. Horrela, saio berri batean sartzen den edonork ezin izango ditugu nahi gabe ikusi zuk sartutako datuen aztarnak. Eta orain, nabigazio eskutuak zer egiten duen jakinez gero, espero dugu honen abantailak aprobetxatzea. Eta gogoratu, ordenagailu publikoren bat noizbait erabili behar baldin baduzu, ez ahaztu nabigazio eskutuan nabigatzea.